bertan berria albiste dira. Martxoak 22 gau, ostirala da, honako albiste batzuk zuzkigu gaurko. Miren Zabaletaren eta gainontzeko hiruen atxiloketak salatu dituzte Iruñan egindako elkarretaratzean. Astearteko atxiloketak salatzeko agiri bat adostu dute Nafarroako EH Bilduk, Ahal Duguko sektore batek eta ELA eta LAB sindikatuek. Mugimendu feministak eta pentsionisten aldarrikapenek tokia izango dute Iruñan ospatuko den aberri egunean. Irakaskuntzako 9 sindikatuek hezkuntza itunaren negoziazioen etetea salatzen jarraitzen dute. Gaur goizean elkarretaratzea egin dute, kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna orain lelopean. Euskararen ofizialtasunaren alde larun batean kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herrian euskarazek. Etxebizitza eskubide subjektibo bihurtu nahi du Nafarroako gobernuak. Atzo aurkeztu zuen gobernuak 2018-2028 eperako etxebizitza plana. Etxebizitzen irisgarritasuna, ekipamentuak mugikortasunaren azterketa eta jarduera ekonomikoaren bultzadak dira zabalguneko plan bereziaren ardatzak. Albisteekin hasteko Miren Zabaletaren eta gainontzeko hiruen atxiloketa salatu dituzte elkarretaratze batean Iruñan. Belen González Peñalbaren omenaldian terrorismoa gogoratzea leporatzen diete. Belen Gonzalezen omenaldi ekitaldian parte hartzeagatik atxilotu zituzte Miren Zabaleta, Antxon López, Oiana Garmendia eta Olatz Daño Beitia. Dozenaka pertsona elkartu ziren atzo Iruñeko udaletxeko plazan egindako elkarretaratzean demokrazia lelopean. Elkar bizitzaren aldeko konpromisoa azaldu dute elkarretaratzean bildutakoek eta horretarako denek arduraz jokatu behar dutela deritzote. Era berean, Espainiako estatuko inboluzio demokratikoa salatu dute. EH Bildu orain ahora mugitu Zarantzadi, ELA, LAB, SK, Steilas, CGT eta N sindikatuak deitu dute mobilizazioa. Miren Zabaleta ere bertan izan da eta haren atxiloketa justifikaziorik ez duela esan zuen. Mayorga Ramirez, Laura Pérez eta Tere Saez, Iruñeko zinegotzi Patrizia Perales eta Laura Berro izan dira elkarretaratzean. Eta honekin lotuta, astearteko atxiloketak salatzeko agiri bat adostu dute Nafarroako EH Bilduk, Ahal Duguko sektore batek eta ELA eta LAB sindikatuek. Astearteko atxiloketak salatzeko eta gisa horretako polizia operazioen aurrean erakunde alderdi politiko eta gizarte eragilei batasunak galdegiteko elkarretaratzea egin zuten atzo arratsaldean Iruñeko udaletxeko plazan. Han zen besteak beste atxilotuetako bat, Miren Zabaleta. Mobilizaziora deitu zuten EH Bilduk Ahal Dugurekin loturiko Arantzadi udal taldeak eta alderdi horretako orain mugituz taldeak eta ELA, LAB, SK, Steilas, CGT eta N sindikatuek. Kalera preso eta ieslari hoien taldeko 4 laguna txiki zituen Guardia Zibilak astearteko izan eta beste 3 zitazioak jaso dituzte. Azaroan hiltzen Belen González Euskal Preso Politikoen kolektiboko kidearen agurrean parte hartzeagatik ekitaldi horretan terrorismoa goratzea leporatzen diete. Atzoko mobilizazioa deitu zuten eragileek azpimarratu dute ezerk ez dituela justifikatzen atxiloketa horiek. Kezkatuta agertu dira akusazio horrenpean egiten ari diren polizia operazio eta zabaltzen ari diren auzibideekin. Gizarte eragilei dei egin diete indarrak batzera bizikidetza demokratikoa bermatzeko. Mugimendu feministak eta pentsionisten aldarrikapenek beren tokia izango dute Iruñan ospatuko den aberri egunean. Euskal Estatu burujabea irudikatzeko ahaleginean eragile eta mugimendu desberdinekin burutu zuten lanak bere fruituak eman zituela ziurtatuz, Euskal Herriaren etorkizunari buruzko ekarpen oso interesgarriak landu zirela ere aipatu dute saretik. Burujabe hobe leloa izanen da abiapuntu Iruñan egingo den aberri egunean. Sarearen hitzetan burujabetzaren ordua da eta hildo horretan Euskal Estatu Demokratiko eta Soziala eratu eta Euskal Errepublika aldarrikatzea da helburua. Prozesu hori bultzatu eta bermatuko duen subjektu soziala metatu eta aktibatzea dela gakoa uste dute menpekotasunetik askatasunera jauzi egiteko.
Azken bolada honetan euskal gizartea astindu duten bi fenomenok ere aberri egunean tokia izango dutela iragarri dute. Pentsionisten mobilizazio erraldoiek eta martxoaren 8ko estanda feministak. Bi mugimenduotako ordezkariek manifestazioaren amaierako ekitaldian hitz hartuko dutela ere esan dute. Manifestazioa Sarasate pasealekutik irtengo da eguerdiko 12etan eta erdiguneko hainbat kaleetan zehar ibili ondoren toki berean amaituko da. Bertan egingo da ekitaldi politikoa. Datorren astean kaleratuko dute egun osoko egitaraua zehatza. Eta hezkuntzako albisteekin jarraituko dugu aurrera. Irakaskuntzako 9 sindikatuek hezkuntza itunaren negoziazioen etetea salatzen jarraitzen dute. Gaur goizean elkarretaratzea egin dute, kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna orain lelopean. Irakaskuntzako 9 sindikatuek hezkuntza itunaren negoziazioen etetea salatzen jarraitzen dute eta bertze elkarretaratze bat egin dute gaur goizean Nafarroako jauregiaren aintzinean. Kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna orain lelopean itunaren negoziazioa eskatu dute berriz ere. Bueno, pues aste honetan bildu gara hainbat hezkuntza eragileekin, adibidez zuzendarien elkarteekin, hau da NICE, hau da D-ereduko zuzendarien elkartea, haur eta lehen hezkuntzakoa, baita ere adirekin, horiek dira bigarren hezkuntzako zuzendaritzak, eta gero dago adibna, horiek dira AG-ereduko zuzendarien elkarteak. Baita ere egon gara sortzenekin, herrikoarekin, eta falta zaigu bakarrik guraso elkarte bat mintzatzeko. Gure proposamenen harrera oso ona izan da, eta espero dezagun bestaldetik, heldu den aste artean arratsaldean berriz ere izanen dugun mahai sektorialean, gure proposamenek benetan harrera ona izatea. Hau da, 3 puntutan ari gara, ez? Irakaskuntza zuzeneko orduen jaitsiera, ratioen jaitsiera eta ordezkapenak egitea lehenengo egunetik. Hori da hain zuzen ere gobernua sostengatzen duten 4 alderdien konpromisoa, gobernua osatu zutenean, murrizketa guztien iraultzea eta espero dezagun bide horretan aurrera pausoak izatea hurrengo bilera. Hezkuntza komunitateari zuzendutako informazio kanpaina honekin bilatzen duguna da atxikimendua benetan guztion artean bide bat irekitzeko eta bide horrek sortzeko hain zuzen ere orain hezkuntza itun honen inguruan dagoen etengabe edo eten hori kentzeko eta aurrera begira eserita egonda eta hola benetan negoziazio emankor baten bidez hezkuntzan dauden behar guztiak erantzuteko behar diren baliabide guztiak mahai gainean jarrita adosteko eta aurrera eramateko eta horretarako nahitan izkoa da momentu honetan diru partida bat jartzea eta mahai gainean zenbakien inguruan adostea ze beharrak diren horiek eta ze diru eta ze aurrekontuak egin behar diren hori begira. Eta diru sarrera horiek bermatzeko aurreko astean egon ginen Parlamentuko hezkuntzako arduradun guztiekin eta bide batez eskatu dugu orain eledun guztiekin, eledunen jutarekin beste bilera bat hain zuzen ere finantziazio hori bermatzeko eta Horrekin lotuta mobilizazioekin jarraituko dugu eta deia egiten diogu hezkuntza komunitateari erne egoteko eta parte hartzeko guztion artean lortzeko bide hau modu komunean egiteko. Euskararen ofizialtasunaren alde bihar larunbata kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herrian euskarazek. Euskararen egoeraz eta biharko manifestazioa solastera etorri da Urko Ayerbe Xaloa telebistara. Euskarari jarritako mugak gainditu eta ofizialtasuna jauzia egiteko ordua dela adierazi du Euskal Herrian euskarazek. Larunbatean, hau da bihar izanen da mobilizazioa, arratsaldeko 5:00 autobus geltoki zarretik abiatuta. Euskararen egoeraren inguruan eta bihar izango honen manifestazioa solastera etorri da Xaloa telebistara Urko Ayerbe. Guk mobilizazioen helburua kokatzen dugu edo abia puntu bezala lemak horri erantzune dio ere, mugari gabeko euskara, ez? Hau da,
Abiapuntua kokatzen dugu mugak daudela, mugak dituela gure hizkuntzak normalki garatu dadin, beste edozein hizkuntza normalizatu bezala, mugak ditugula guk euskaldunok, euskaliztun bezala, euskaraz bizi ahal izateko, eta euskaraz normaltasunez bizi ahal izateko, mugak dituela hiztun komunitateak ere, euskararen hiztun komunitateak, hiztun komunitate gisa normalki garatzeko eta bere etorkizuna eta bere garapen normala izan dezan, eta gero muga dituela ere euskararen herriak, euskal herriak, herri gisa, herri euskalduna izateko, euskal herri nolabait euskaldun bat eta lortzeko ere muga dituela, Ordan nolabait mugak aurkitzen ditugu hizkuntzadatik hasita herri mailaraino, maila guztietan, Ordan nahi duguna da horri guztiari buelta eman, muga horiek gainditu eta euskararen normalizazioan eta euskal herriaren berreuskalduntzean jauzi bat egitea, Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, etxebizitza eskubide subjektibo bihurtu nahi du Nafarroako gobernuak. Atzo aurkeztu zuen 2018-2028 etxebizitza plana Nafarroako gobernuak. Miguel Laparrak Nafarroako gobernuko eskubide sozialetako lehendakari ordeak iragarri du etxebizitza eskubide subjektibo bihurtuko dutela. Gobernua araudia prestatzen ari dela gaineratu du, baina ez du datarik eman. Ez da iradoki ere eskubide hori bermatzeko hartuko dituzten neurriak. Ordea hildo horretan aurrera egiteko asmoa berretsi du Laparrak. Nafarroako gobernuak 2018-2028 eperako etxebizitza plana aurkeztu zuen atzo. Laparrak testuinguru hori baliatu zuen etorkizunerako asmoak ezagutarazteko. Lehendakari ordeak nabarmendu zuen Europako Batasuneko organo nagusiek babestu dutela etxebizitza eskubide subjektibo izatea. Iazko azaroan Europako eskubide sozialen oinarria sinatu zuten Gotenborgen, bertan, besteak beste, bizileku ez mintzatu ziren. Behar duenari eskainiko zaio etxebizitza sozialerako sarbidea. Gobernuak ezagutarazi du ez dagoela nahiko etxebizitza publiko etorriko den eskariari aurre egiteko. Nafarroako etxebizitzaren egoera eta etorkizunerako aurreikuspenak aztertu zituen Laparrak atzo. 10 urtean gerta daitezkeen aldaketai erantzun egokia emateko 16.800 eta 24.900 bizitoki artean beharko direla azaldu zuen. Urtero 1.800 eta 2.300 bitartean. Nafarroako biztanleriaren zahartzeaz gain migrazioen joera eta familia ereduen aldaketa kontuan hartu behar direla gaineratu zuen lehendakari ordeak. Datozen urteetan pertsona batentzako edo guraso bakarreko familientzako bizilekuen beharra handituko dela zehaztu du. Laparrak azaldu zuen eskaintzaren eta eskarianen arteko harremanak etxeak garestitu dituela. Iruñan Nafarroako biztanleen erdia baino gehiago daudela gaineratu du, 158,7. Bertako bizitokien metro kuadroen prezioa Nafarroako beste eskualdekoena halako bida. Nafarroako gobernuak berretsi du alokairuaren aldeko apustua. Bestalde, Laparrak zehaztu du Nafarroako eraikin askok 50 urte baino gehiago dituztela eta horrek epe labur eta ertainan neurriak hartzera behartuko dituela erakundeak. Besteak beste, 67.000 bizitoki inguruk zahar berritze lanak behar dituztelako. Etxebizitzen irisgarritasuna, ekipamenduak, mugikortasunerako azterketak eta jarduera ekonomikoaren bultzada dira zabalguneko plan bereziaren ardatzak. Iruñeko udalak egungo legeak bete zabalguneko barne berrikuntzarako plan berezia bitan banatzea aurreikusi du. Alde batetik lehen zabalguneko hirigintza plangintza jasoko da eta bestean bigarren zabalgunekoa. Funtsean lantzen ari den proposamena jasotzen duena zera da, lehen zabalgunea babes plan batez hornitzea, modu horretan betez Bianako Printze erakundearen errakimendua, zeinaren arabera Iruñeko erdigune historikoarengan eragina duen multzo historiko-artistikoaren mugen barruan kokatzen baita lehen zabalgunea. Bigarren zabalgunari dagokionez barne erregulazioa, errealitate eta araudi berriei egokitzaren alde egiten da. Batez ere, etxe bizitzen irisgarritasuna, energia eraginkortasuna, ekipamenduak, hirugarren sektoreko jarduna, mugikortasuna eta garraioa aintzat hartuta.
Hala, arlo bakoitzak plan berezi propio izatea proposatu da. Agiri bat zein bestea idazteaz arduratzen denak beti ere hirigintza gerentziaren gainbegiratuarekin. Gainera, prozesu partizipatibo bat proposatu beharko du idatzitako agirien gainean auzotarrek eta zabalguneko bakoitzari lotutako elkarte, merkataritza zein kulturreunak iritzia emateko eta hobekuntza proposamenak egiteko aukera izan dezaten bermatzeko. Dagokidana da pixka testuinguruan kokatzea zertaz eta zergatik ari gara horrelako lan batzuk egiten. Plan berezi hauetan egiten dena da nolabait hiriaren barruko zonaldeari begiratzea eta zabaldu baino egiten duguna da nolabait hiria berreskuratu alde guztietan, bai maila sozio-urbanistikoan baita ere jarduera ekonomikoari dagokionean. Orduan, hori da, hain zuzen ere, momentu honetan eta gobernu honetan dagoen kezkarik nagusiena, eta horregatik ari gara, hiri osoan zehar, hainbat eta hainbat lan espezifiko gai hauetan. Bada, orain zabalgunean, baina izan genuen duela gutxi Arrosadian ere bai, plan berezia buruturik dagoela jada, baina baita ere, ezagutzen duzue, auzoko plana dela eta ari gara auzo guztietan horrelako mikrourbanismoa burutzen, eta badugu ere beste hainbat kontu, ahul edo dauden zonalde horretan ere interbentzioak egiten ditugunak, eta, esate baterako, hor dago Oskoz, Ferrokarril, baina badira ere, sanduzelaiko zona zaharrenean, eta horrela, nolabait helbururik nagusiena da hori, daukagun trama urbana berreskuratu eta berpiztu. Goazen orain astebururako eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zerua oso lainotxo agertuko da, prezipitazio txiki egingo du noiz behinka ertaina, probabilitate handigoarekin goizean. Eguna bukaeran prezipitazio txikia egingo du, mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, hego mendebaldekoa nagusi izanik. Eguna amaieran haizea indarra hartuko du, temperatura maksima gutxi igoko dira. Larunbatan zerua lainotsu egongo da, prezipitazio txiki ertaina egingo du ugariago eta maizago egunaren bigarren partean. Mendebal osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin. Goizean hego mendebaldekoa nagusituko da eta eguerditik aurrera ipar mendebaldekoa. Temperatura minimoak gutxi igoko dira. Igandean haizeak ahultzera egingo du, baina oraindik ere zakar ibiliko da batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Euri kontuekin jarraituko dugu eta zaparrada botako ditu, maizago ipar isurialdean, egunaren amaieran atertzera egingo du. Elur maila 1000 metro inguruan geratuko da. Temperaturan aldaketan dirik ez da izanen eta maksimoak 10 eta 12 gradu artean ibiliko dira. Martxoak 23 gaur, hortzirala goazen egunak utzizkiun albisten errepaso egitera titularrekin. Miren Zabaletaren eta gainontzeko hiruen atxiloketak salatu dituzte Iruñan egindako elkarretaratzean. Astearteko atxiloketak salatzeko agiri bat adostu dute Nafarroako EH Bildu, Kahalduguko sektore batek eta ELA eta LAB sindikatuek. Mugimendu feministak eta pentsionisten aldarrikapenek tokia izango dute Iruñan ospatuko den aberri egunean. Irakaskuntzako 9 sindikatuek hezkuntza itunaren negoziazioen etetea salatzen jarraitzen dute. Gaur goizean elkarretaratzea egin dute, kalitatezko irakaskuntza publikoaren alde murrizketarik ez ituna orain lelopean. Euskararen ofizialtasunaren alde larun batean kalera ateratzeko deia egin du Euskal Herrian euskarazez. Etxebizitza eskubide subjektibo bihurtu nahi du Nafarroako gobernuak. Atzo aurkeztu zuen gobernuak 2018-2028 eperako etxebizitza plana. Etxebizitzen irisgarritasuna, ekipamentuak mugikortasunaren azterketa eta jarduera ekonomikoaren bultzadak dira zabalguneko plan bereziaren ardatzak. Eta gertzerik ez hauxe izan da dena, mila esker zuen arratagatik eta seguru hona izan. Aio.
Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.